Berik erabili. Nire. Hemendik botako bat duzue hauek irakurri bat bali batzu. Bai, ama. Udaletxeko zinegotzien esanetan, herri osotik pantaia erraldoia jarriko dituzte ostegun izeneko txipinazoa ikusi ahal izateko. Ja, ora, ni aurten zenkausian ikusi behar izanen. Bueno, ez dut ikusi. Ezkerrak zumetan aldamozei zehozentzun dura baino. Ez, aber pantaia bizko. Entzun. Urrengo urtean, Dianan aurrerantz egiten dutenek, zirkulazio zerga doainik izango dute. Ea, hau da, txalo, hau padaletxea, venga, bai, apuntatu, a ber, Zezenetako txaramen jetxiera globoan egiko da. Zezen plazatik zerkausira geldiunea, ataskoa, eta serrak ekiditego. Eta bestela, bideo tutorial bat egin beharko dute udaletxetika, jendeari erakusteko, nola dantzatzen den txaranga batean, ze imposiblia da. El balcón de enfrente de Rafa Mendívil para el domingo carnaval y se le ha concedido. Nere competencia. Ay, ama. Bueno, baina bier, zer da festa hasiera bat, gure festa bukaera bat, txupina zari gabe. Ekarri ez zuzirian? Norbaite dakazu zirin bat botatzeko? Ez, dakazu zuziri, bitxero bat, laps, zer ez? Dana nortenin beharko dugu ez da? Bai, ikasiko dugu, zuziri bat botatzen. Dana dazkazu, iztarrak, eskuak, txaloak. Bai, guazen. Iztarrak? Txaloak? Txizkoak? Flojito, lehenengo beti flojito izatea, Baina, bigarren egin behar dugu ondo, Bestela, hemen ez dira hasiko jotzen eta ez da posible. A ber, helduko jazu aterkia mesedez? Eskerrik asko. Zuk helduko jazue, eskerrik asko, partitura, isabelitonak, A ber, Bagoaz, oferte, bestela ez dira hasiko. Txupinazo erraldoi bat behar dugu hau. Bagoaz, izterra! Txaloa!
jarri zaigu. Gatxiz. Zu aurten gara iziritxizea? Ez ni aurten 5. urtez. Berandu? Berandu iritsi nahi zaurten ere. Horre hongea. Ez dakit nola iten, Pregoia botatzeko zure zain? Baina beti berdina gertatzen zaite, baina... Hola ezin da, hori ez ikasi, Naho pixka tarrituta, gaur zenbat jente gerturatu dena. Gaur bertan da eguraldi honarekin. Eta hori, Santa Clarara arrantzak eraman gabe, Bueno, baina baldakit ezerta etorri dien, gaur. Ba, ez dakit oso ziur gauden. Ez? Bueno, badakit, bat, eta hundiena da, erraldoiena da. Erraldoiak ikustea ez da? Erraldoiak? Bueno, baina... Bi? Buru handik ikustea ez da? Buru handik ere bai. Ba, ojo, Eta... musika, entzun, eta... dantza eta... abestera. Dauzkazue letrak urruna. Goiaran, azalduko ja beste guztien letrak, bale? Gurekin batera, zuek ere, abestu itzazue. Peio eta esabilitatea, baina ez gea abeslaria. Orduan behar dugu, zuek guztion laguntza, abeste guztiak abesteko. Hori prometitu zeniguten iaz, Beraz, fuerte abestu eta dantzatu. Ondo pasa. Oie, elkarri ditugu gaur. Hoi musiko pila elkarri diuna gaur bai, zema jende animatzean. Eske Tolosa esate dut musikari herria dela, Eta gaur zeon banda txikila, Txaranga. Banda, txaranga, eta beste musiko pila hemen. Baina orain behar ditugu dantzariak.
A ber, zein ateako dantzara. Hola, dauke, hola, hemen, hau dukik, hola, hau luzia, zein izangoa? Zein txori, zein buru handi izangoa? Hola, daukena luzia. A ber, ez dut entzuten. Kokotxas, hor altzaude. Kokotxas. Bai, a ber, txoin, lotxatu data, atorri. A ber, nire atzen dik. Bai. Txarrera, kokotxas eta. Aba! Zein dago, zeinek dantzatzen zuen, zeinek egin zizuen gonbitea bideoan? A ber? Dauka aurpegian dauka ebat eta isa bat. Eroetxe! A ber, dena fuerte! Ez du latean, nahi? Eroetxe! Txalo beroa! Venga! Eta, a ber, eske, ez du latean, nahi? Ez da gizteatik? A ber, etorri zuen erekin. Ai. Iauteriko pregoneroa! Ai, ez du latean, nahi, lotxati gutxa da, patxiz. Kalderero! A ber. Eta ber, zer gehiago daukagun emendik, a ber, Isabelita, zer gehiago daukagun hemen? Txantxo! Ai, txantxona, izkia txantxo. Lau dozteu. Eta, falta da, Bai, ez da, txontxo. Iskutatuta daude. Daude, Isabelita. Txoin. Hemen, Tolosan ere soziadetan zite asko. Bueno, gauza asko. Sukaldatu ez da. A ber, sukaldari, torri, sukaldari. Torri, txalarra sukaldari izan. Baina bat falta zaigu, peio. Zein falta da? Biurriena. Mentzako biurriena. Hori, nire zena beti geratu. Dazka, da itxusia. Zein? A ber. Fuerte, A ber, zaila teatzean emendik. Hemen. Bueno. Ea, saiatuko gara borobil bat ite. Ze, uste, buru handia hori barri esan motzutela ikusi. Eta koko aurrea eta koko atzea eta ez zutela ikasita. Borobila iteko, eta itziko meri. A ber, ingo dugu borobil haundi bat. Guztiokin. A ber, hau zu honi. A ber, buru handi bat eta... Zu hemen. A ber, zuek hemen, tartean. Oso ondo. A ber, tartean txostu hamitu. Oso ondo, bale. Venga, tanto pasa. Pitxi, zuekin. parte hartzera etorri diren guztiei.
ni aurten, iautelitan, txarangetan, bakizu zertazkoa, oain, gogoratu nizen. Zer? Gogoratu naiz, txarangak ja, unko izanela papela eta hola ez dutela eramaten. Ez dute papelik ematen? Datorren urtean gogu ere modernizatu inberria. Ah, bai? Bai. Ja papela eraman beharren, eroaten dauen mugikorrata, tableta eta horrela. Ah, bai? iPhone. iPhone izanoa. Es. iPhone lo que tienes que contar. Baitzu ziren, txon. Dazkau, gure taldean, dazkau batzuk, ja aktualizatuta daudenak tabletakin. Gero dauzkau beste batzuk de la vieja escuela, buruz da, hoi dia balioenak, horiek, ez? Papelan, datorren urteako aldatuko ditugu, Eta tableta ibiltzeko papela zela zartu behar da. Ja. Ez da, eta? Horrengo abestia. Tele abestia da. Tele? Bai, zuretzako. Hau, zuretzako. Anime, partitura. Bauaz!
zaretelako atxegina. Zurekin nahiren gauza, zatzea zumaitarko, ez kondutzia durion behin enteria, izaten bazena bere pastia. Zurekin nahiren gauza, zatzea zumaitarko, ez kondutzia durion behin enteria, izaten bazena bere pastia. Urte guztian naiz, ere gauza topatzen, txarrak eta garaibateko eta hola aukitzen, eta nahiko nuke tartetxo baren, dan zuzentokatu ere. Esan. Ebatuen daukadala 8 apellidos Tolosarras. Eta hori nola leke? Hau txantxikoa da, bainatikoa da, beraz, 8 apellidos Tolosarras, nik ez dakit kanate. Baiz, Pello, Siri, de los Siri de toda la vida, Rondilla Calekok. Gero, Ezeiza Gorrotxategi, Pasaban Limusi, eta gero uste odiala, txoina, Zeberio Agirre, Bedaio. Eta bai, Bedaio Tolosarra da. Orduan, baina, tarte hortan, tokatu ditu, argazki zaharrak pila bat da, arbol genealogiko egiten militartean, familitarteko pila bat eta da, eta nahiko nuzke bain, horrengo abestiarekin aprobetxatu, eta pixkat, jendeai erakutsi. Venga, guaztepa, sukaldeak, amareko.
Baina guen? Horita. Topatu zeaten argazkitan, agian baten bat hori zebilen, Hori kurdia da lehenitzain. Baina bagoaz hiru hizkuntzatan abestea ez da. Izanik, Tolosako janteriak internazionalak dira. Eta gaur? Alde guztietan ezaguna dira, eta mundu guztiak abeste ditu, ezagutze ditu, orduan da abesti bat, hiru hizkuntzatan gutxienez abesteana, dala? Trilingüe. Trilingüe. Danok zuen guztien dago. Txekoak izatea, konfiantza batzu, hartu hau ama esate, uste honek. Hartu hau ama, tori zakarrontzia, tori bestea. Isabelita. Bueno, gaur bere urte betetzea dago, estela? Kontatu zean, atzo emakumearen eguna zan, Bai. eta ekarri ditugu hemen Tolosako hiru emakume handienak. Bai, desde luego, erraldoienak, Rubia, morena, eta nola ez ba, xapelketa. Eta horreko abestia da zen izan da Isabelita? Ez dakik, ez diagute esan. Ze abesti izan gotean, sorpresa. Baina nik uste hor jartzeu, paperen jartzeu, zeguk iPhone-ik eta tabletik ez, honetan paperen jartzeu,
Ojo, atento emar deula, Argi, sorpresa datorreta. Gure tiro partikularren ostean. Bai. Txo, bello, erratza baten bila jumarretela. Hoi garbituko dugu gero. Torri hona, Isabelita, torri. Urrengo abestia pixkat berezia da guretako. Nork ikusi zuen aurten ostegunean Euskal Telebistako saioa SOS abestiak arriskuan. Kasualitatez gaina, Tolosan tokatua da. A ber, nork ikusi zuen? Norbait ikusi altzun, esaltzea aldezue abestia, programontan abesti zarrak rekuperatzen dira. Aurten, Tolosa kontan ikintzen zuten de Era Tolosaldera. Bai, bakizue? Plaza Zarretik etorri gera. Alako zerbait, niri esan nahi dentzen zaidan, baina ETV baino gutxiago zela ez gehan. Bai. Guk ere, gure saiotarako aurtengoan abestizar bat rekuperatu nahi izan dugu. Don Crispin Zapataria. Baina ez rekuperatu bakarrik, baizik eta euskeratu egin dugu.
Duan, ea ber, gustokoa duzuen. Baina laguntza behar dugu, peio. Nik hau ez dakit. Bueno, ba, iPad hartu, hori, daukasun hori eskuela. iPhonea? Bai, iPhone. iPhone, fijo. Aquí pone. iPhone, fijo, a ber. Ba, gurekin abestu behar dezu ez, guk ez dakigu abestu. Hor goran letra, bale? Kontiskin zapaterua, iratiaren maizu, zutik ez egotea den, ulanean kontazu, behiola gure maixua, loten azkaztutan, eta oian zartu ordez, hori jalian entzat. Gure lanbidean, betikoetan elanian, zorionekoak gurean, arrantza ere bihotzean. Gure lanbidean, betikoetan elanian, zorionekoak gurean, arrantza ere bihotzean. Gaueta lanean, gure burua lertzen, egunak badoazen bat, ez dugu aurreratzen. Gure lagunen artean, inork ez dauka susi, kantuta dantza gabiltza, egunero pozkorzik. Ez baitugu erantzune, lana gaizkitxo egilearen, naizta mantalezko plazara, ilanteiko maixu gara. Ez baitugu erantzune, lana gaizkitxo egilearen, naizta mantalezko plazara, ilanteiko maixu gara. Bueno, urte honetan, arbon genealogikoa jaita da honez, hau ikasiko dugu. Venga, ba, ados. Bukatzen jun behar dugu. Bai, Eta daukagu... bazkaltzen ordu ere itxu. Bai, kosia, nanar... Bapagun hau hendik ezin ditu prestatuta. Ez, badan noiek gaur bazkaltzeko gogor xamarrak. Bai. Bagoaz... Gure... azken aurreko... kantara. Irilanera aldu izena, baina urrukiren bersio txiki bat egin dugu. Urko bere garaian egin zuen bersio bat, erraldoientzat. Txalo bero bat, gure Tolosako erraldoien. Arrabatzen bazaitu, eta bertan iriko zaitu, zezenak dira adartzo gontzak. Arrabatzen bazaitu, eta bertan iriko zaitu,
da zaudan eratzetik zezena datorra gurretatik txintra maiola adarretatik zinburuka eta zamburuka jendean eratzetik konfeti jasotzen, eta atera dira. Altxeitea. Igualen eskola pasatu bat zen, Bai, hauxe izan da dana, eta bukaerara iritsi gea, eta nola ez azken kanta bikain hau, Peio eta Xabeletakin partekatuz, baina entzun behar dugu ia, zara entzuten da, abesten jarri fuerte, bale? Venga, vamos. Ahí va. Bueno, Xabelita. Eta honen bestez, aurtengo gure saiora ere amaitzen.